Proiektu bati ekitea, ideia batean sinistea eta ausartzea da. Oarsoaldean aurten 33 ekintzaileren bidelagun izan gara. Hemen aurkezten dizkizugu horietako batzuk. Nire ikasketak bukatu nituenetik zentro batean egondu naiz lanean, baina, bueno, bizitzaren egoerengatik, hangoa uztea erabaki nuen, eta nere koinatuarekin hitz egiten eta familiarekin, ideia hau atera zen, lokala geneukan. Nik Oarsoaldeara jo nun, proiektua hasi aurretik, baina justu hasteko prozesu horretan, ez? Azkenean banekien kontsulta ireki nahi nula, eta askotan enekin oso ondo nola egin behar nituen lehenengo pauso horiek. Proiektu guzti hau, aterrizatzen eta forma ematen lagundu zidaten. Bideragarri izateko, nola lan egin behar dut, zenbat lan egin behar dut, ze diru laguntza dauden, ze laguntza jaso ahal ditugun, bai udaletik, garapen agentzietatik edo diputaziotik. Beste ekintzaileekin ere harremanak egiteko balio du. Ilustrazio aldetik superondo, ona naiz, ilusio pila daukan, baino gero ere, badago hor lan talde polit bat, laguntzen digula ere ikusten benetan, errealitate bat izan ahal den edo ez. Jo, nere beldur hola handiena, egiten duzun inbertsioa da. Jende nahikoa edukiko ote nuen edo ez, hori dudetako bat zen, eta gaur egun ere bada. Baina behintzat hasierako pauso horiek emanda eta ja gauzak martxan jarrita, beste modu batera ikusten dituzu gauzak. Hasieran dagoen pertsona bateri esango nioke ilusioa eduki ez gero aurrera jarraitzeko, laguntza eskatzeko hortarako zaudetela, asko laguntzen dezutela, lana dela, baina azkenean gero eskertzen dela jakiteko realki nun zauden. Oarsoaldean ametsak bultzatzen jarraitzen dugu. Zuk ere proiektu bati ekin nahi badiozu, hemen gaude zu laguntzeko.